balorazio positiboa egiten dugu, aurten lan bai hau landu egin duten lehenan urtea da, udara matzagu ja aurten nahiko eskatzen hori elkarrekin, udalarekin elkarrekin lan egitea, bai hau tratatzeko, arazo hau tratatzeko, eta bueno, ba, dirudi pasaren urtean izan ziren irudiekin txupinazoan, pues ja, martxan jarri direla, eta bueno, positibo ikusten dugu, egon gara haiekin, lanean, mai batean, urtarriletik, eta orduan, bueno, adostu genituen minimoak bete dira, baina oraindik lan asko dago egiteko. Ez genuen bakarrik atera nahi kalera eraso larri bat dagoenean, ja, lehenengotik ja eskatuz, Sanfermin batzuk osasuntxua, guztion disfruterako. Bai, bueno, alde batetik argi da komunikabideekin asko lan egin behar dela, alako irudiak behan dagoen titularra ez izatea Sanferminaren euforia eta postasuna. Pues, Sanferminaren postasuna adierazteko beste irudi asko daude, ez dira beti izan behar emakumeak kamisetari gabe, eta hori alde batetik, gero lana asko dago egiteko, nahi dugu egin hiriko puntu beltzen mapa, egotea puntu informazio bat Sanferminetan, 24 ordutan, pues, emakume bat erasotua izaten baldin bada, han saltzeko ze baliabideak dituen, edo prebentzioa egiteko, eta hori bai, oza, udaletxetik, instituzioetatik oso garrantzitsua izan behar da mezu hori zabaltzea. Iruñan, bai, kriston jorga dagola, oso ongi pasatzen dela, baina badaudela limite batzuk ez ditugunak pasatu behar, ez direlako onargarriak. Gure beldurra gaindituko dugu, eta edozein eraso sexistaren aurrean erantzungo dugu. Matxiruloak gure jaietan ez duzue tokirik, erasorik ez erantzuni gabe.